Bizitako salatzera atera dira Baionan Xabier López Peñaren senitartekoak eta abokatua, eta ilun ikusten duten heriotza argitzeko eskatzera. Ainhoa ikusi dut presondegian eta erran dit sekulan ez dute askatuko bizirik. Eta arrazoin zuen. Oinazeak jota eskubide falta salatzen alegindu da Yolanda Molina abokatua. Aski. Informazio eskatu zutenean, hiltzaile batekin ezuela denbora galdu behar erantzun zion fiskalak. Salatu egingo dute, baita kartzelako eta ospitaleko zuzendariak ere, gorrotoz jokatu omen dutelako. Basati, errabiatue bezala portatu dira, denak. Avokat generala, administrazion penitenziar, polizia, azken momentu arte. Familiari ez omen zioten esan Xabier López Peña ingresatu zutenik ez da hil zenik ere, eta ez diete gorpua ikusten utzi. Herrirak salatu du kartzela politika ankerraren ondorioa dela hau ere, eta elkarretaratzea deitu du ordu honetarako Galdakaon, senitartekoi babesa eman, eta oso gaixo dauden etako 15 presoen askatasuna exigitzeko.